Agur terdi berriro Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Santanderren bai gaurko honetan, CaixaBank bandera jokoan gizonezkoentzat, 7. jardunaldia Euskolabe Ligari dagokionez, eta estropada benetan ikusgarria izan daiteke gaurko hau, emakumeen mailan bezala, baita gizonezkoen artean ere. Eta gogora dezagun nola dugun zailkapena. Zailkapen nagusian, 4 puntuko errenta du Bermeoko kuadrilak, Urdaibaik 67 puntu, Hondarribiak 63, bi garaipen. Bermeotarrek, Hondarribiarrek 1, Oriotarrek 2 eta 59 puntu. Tartetxoa badago, 4 puntu Bermeotarrek Hondarribiarrei eta 8 Oriotarrei. Horezko txandan izango da Kaiku baitare, 56rekin, eta begira non kokatu den Zierbena, Arezen lortutako garaipen historikoaren ostean. 5. tokian, Zunzunegire mutilak, 37 punturekin, Tiran, Ondarroa eta San Juan gero, eta berehala, lehen txandan izango ditugu zelkapeneko azken lauak, San Pedro, Kabo, Ares eta Astillero. Astillero etxean gaur, ea nolako Astillero ikusten dugun. Astillero oso ezberdinak ikusi ditugu demoraldi honetan. Galiziako Astillero lehiakorra eta indartsua, ea gaur. Hemen patroien zelkapena, la Caixa edo CaixaBank saria hortxe jokoan, Amunarrizek 8 puntu ditu, Ermok Kabokoak 6, Karpinterok 5, Iban Gomezek ere 5, gero Jimeno Aranberri eta Agustin Fernandez Arezeko patroi eta prestatzailea. Jendea bada ondartzan, Sardinero inguru honetan eta ikuspegi bikaina, eta hala eta guztiz ere, Arkaitzetatik, estropada bertatik bertara jarraitzeko, haizetxoari aurre egiteko jertxea edo zerbait hartuta, aproposa eta egokia. Oso aproposa alde horretatik, Hor ikusten nahi naizena, Mikel, begire itxaso bazarrak, esan dugu, itxas gora postako gutxi galdean izan dela, eta korronte handiekin eta bar, arratsaldeak aurrera egin ala iruditzen zait, olatuak ere bizitu egingo direla, eta hemen, errepunpak indar pixkat izango duela. Baizeak ere 16 kilometro orduko. Bere ala ikusiko duguri bai. Madalena inguruan, ditugun 3 karabela dotoreak ere bai hor, Armailaren atzekaldean. Paraje polita, egun pasa etortzeko egokia Ibon. Hau Sardinero futbol zelai izango da noski? Bai, ikusten da hor lanean ari direla, begira, tratoretxo eta guztiz hor itxuratzen futbol zelaia. Eta Mikel, Ibon, egokia izan daiteke, lehenago TKE ligako elkarrizketak egin ditugun tokitik ikusten Sankae bat ligako estropada puntuagarria, Bedreinak antolatutakoa, Donostiarrak irabazi duela eta sendo segitzen duela sailkapen nagusian, ezta? Bai noski, Donostiak irabazi du, Santurtziri 7, Okerrespanago, Getariari 11, Lekitxarari 18, zailkapenean 84 puntu ditu Donostiak, Santurtzik 87, Lekitxarra 3, 78rekin, Zumaia 4, 76rekin. Erne, lehen kaletik arituko da orain Astillero, 2. Kabo, 3. San Pedro, 4. Ares, Astillero jarri zenik. Bai, emakumeen estropadan, haizearen bataz bestekoa, 11 kilometrokoa izan da. Tankera hartzeko. Ordu gara jontan normalean haizeak berea egiten du, baina gaur urak bultaperan du Samar eman du, bostako egutxitan. Ento pixka batean eutxiko diola, haize txonek. Orantxe jarri da Astillero. Epaimaitik, orantxe bandera txuria gora. Egira guaiz mendizaba. Egoki dira, bandera gorria bera, bai! Bai, eta inortxore joan. Ea lehen kaletik Astillero nola moldatzen den, hor olatuarekin. Metro hauek traketxak ditu. Irtere ikeragarri, gogorra eta estribor guztiak propio arrauna ikeragarri altxaz. Ondo garbitzeko, oso zikina baitago hemen. Estropadaren buruan irten dira, Kaborekin batera, galerari gabe. Eta esan beharrik ez dago, gaurkoa oso egun garrantzitsua dela Kantabriarrentzat.
hurbildu ziren, oraindik 11. sailkapenean ez 24 da, Astillerok 15, eta baziren batek ofizio dun jendea hortxe ontzian kokatu. Erdialdean batez ere, Bai. pasaden astean ikusi genuen, Astillero horik onena, Basile berak, bigarren tostan ikusi dugu, 5. ere bai, eta badirudi hor 3. tosta horretan, egon kortzen ari dela Errumaniarra. Begira nola jarri duen, hau lehen ez du ikusi, baborrean, hor olatua sartzen den toki hortatik, metakrilatosko bipalkakosko. Segundo batean dira lau traineruak eta hemen asko dago jokoan. Gogoratu hauentzat abuztuan bukatzen dela liga, bekaldean direnentzat, azken 2 estropadetan, beste zerbait izango duela jokoan batek, eta beste bat matematikoki behian izango dela. Guazen kabokoen aurkezpenarekin, Ibo? Ohiko trainerua patroi aldatzen dabil, txandakatuz, bai? Gaur Daniel Gartzia, eta ohiko kuadrilak, 2 aldaketa eginda ezurdulari, eutxe egin dio, eta goiko plan honetan ikusten duguna, erdiko palkatapek kirigabe eta begira. Hor, baborreko lehen esan duguna, 5. eta 6. tostan, olatua sartzen dena apurra, hortik sartzen da, babesa hortik. Eta kanporako luzeetan bakarrik. Bada espadan hauek, gainera, kontuan izan da nolako urpilloa hartu zuten Koruñako estropadan, hori da. Ura antologikoa izan zen, oso gutxitan ikusten dena, urte luzeetan. Hemen da San Pedro. Arostegi prestatzaile, Ugaitz Mendizabal patroilanetan, eta hemen ere ofizio dun gehienak hor dira barruan, nola ez asko dute eta jokoa. Mikel Arostegi pasaden urtean uztailean aldaketak gehiegi etzituen egiten, aurten ere ez, eta gaurko San Pedro hau, 14koa aztertuta, erraz ezagutzeko moduko taldea. Ez gara gu hausartuko esatea, zendan titularra eta zenez, baina ohiko taldea bintzapai. San Pedro estropadaren buruan, 2 segundu, beste 3 aurkariek, hor dago datu. Begira, beste detaletxoa, hor Artetxek darama, Ipurdiko esponjatxoa garrik veteranoak darama. Lizentzia hori hartzeko eskubidea magozion, Arostegi Artetxeri. Hori, eta askoz gehiago ere bai. Eta gizon horrek duen jarrera gainera entrenatzeko, eta urrezko arraundari da. Hemen Ares, arantza ateratzeko gogoz, zalantzari gabe Ibon. Bai, lehen Astilleroren inguruan esan dugu, pasaden astean Astillerori ikonena ikusi bagenduen, Areseren inguruan ezin dugu gauza berbera esan. Ikustu eta goneko kezka pixka bat izango dutela, Kabo 10. puntura dago, eta hor aldaketatxo batzuk egin ditu, aurten ekarretako Adrian Meizoso horrean 3. tostan sartu du, Abraham Vázquez 2. tostara ere bai, baina hau ere, Aresen talde hau, erraz ezagutzeko moduko. San Pedro eta Astillero segundu bateko tartean dira, Ares eta Kabo 2 galiziarrak 3, eta estropada aurretik, Basile Mateirekin, kaian egindako elkarrezketaren zatitxo batekaren edugu orain pantailetan. Bueno, una semana importante ahora, hemos estado bastante bien de ánimos, un poquito ya más afianzados, hemos recuperado un poquito la confianza que la verdad que se perdió a las últimas 2 regatas. Y ahora mismo pues no queda otra que sacar un buen puesto. La cuestión aquí es que hay bastante igualdad de calles, no hay ningún problema de corrientes ni de nada, simplemente es el viento que nos puede perjudicar, más que ola es la normal que hay. Haitzeari buruz, kezkatxoa, eta konfirmazioa, noski zer eskatuko du berak. Halako demoraldia hasiera Petralaren ostean, lehen 2 asteburuetan 4 estropada jokatuta denetan azkena, eta orain suspertu beharrean dira, eta arrisku batzuk hartu behar ditu berak entrenatzaile. Bai, noski. Hasiera honetan ikusi duguna da, arraunketa barrotik hartutako hori horretan, oso ongi bukatzen ikusten zen Astillero. Ia orain ziagoak, Ez dira laurak, berdin aterakoak. Orain elkarren gainean ikusiko ditugu, ateratzen ez zait iruditzen. Egurrezko arraunarekin, Alberto Inurrategi. Olatu hortxe izan dute, San Pedro postero bat, Astillero ere hortxe da, lehen kaletik. Begira Astillero nora doan. Kabo begira, bai. Astillero 2. kalera. Eta Ares 3 segundura. Era bat 2. kalera Astillero. Postero bat, San Pedrorentzat hartutako denbora, Astillerok 5-2, Kabok 5-3, Ares 5-4, orain San Pedro eta Astillero parean maniobra ostean, Kabo bira, Ares 3. Oso askarra egin du Astillero.
zabaletik atera da, baina abiadurari galdu gabe. Bai, eta egiten ari dira, Ziaboga sorta ederra demoraldian, kontuan izan besteak beste hori garrantzitsua dela patroien zelkapenari begira, Kaixa sarirako, eta goian jokatua dago, Iban Gomez, ontzia askena da, baina patroien zelkapenean, 3. postuan berdinduta da, Karpinterorekin, Astillerokoen parte. Gaurkoan asmatu du behintzat. Ea Ares orain, une kritikoetako bat, hau, Aresen. Areseko ordezkaria daukat hemen alboan, bera da José Miguel Maia, delegatua. Arratsalde, buenas tardes. Hola, buenas tardes. Bueno, lo primero que me gustaría preguntarte es la valoración de vuestro fin de semana allí en Galicia. Bueno, el fin de semana allí en Galicia fue complicado, sobre todo por la regata de Coruña. En Ares salvamos un poco los muebles, quedamos séptimos, pero nos llevamos ese sabor de haber quedado la tanda, no nos salió todo el bien que nos podría haber salido, pero la peleamos. Entonces, pues, ese sabor agridulce. Un décimo en la general, parece que Astillero está resurgiendo, poco a poco si cabe, pero bueno, las diferencias van recortándose, ¿no? ¿Tenéis un poco de miedo, de peligro? A ver, tenemos respeto, entre todos somos rivales, pero también es un poco mala suerte, porque hemos hecho 2 séptimos, 9º, hemos décimos y solo un puesto, un décimo, y estar de un décimo teniendo esos puestos, pues, jode un poco. ¿Qué te iba a decir? ¿Cómo estás viendo la regata de hoy? La regata de hoy, pues las condiciones, a ver, el mar está para remarlo, ¿no? O sea, ahora mismo las trineras están todas en 3 segunditos, por lo que parece ahí la pantalla, y vamos a intentar pues, estar por el delante de Cabo y lo máximo posible de cerca de San Pedro. Pues mucha suerte, gracias. Muchas gracias. Hogeita malau palan zetorren Ares. Astillero hogeita hamasei palan. Begira, Astillero, lehenbiziko kaletik, Astillero eta San Pedro parean dira. Cabo bira eta Ares laura. Tartea ez da hundia, baina Ares entzat momentu arriskutsua. Hau izaten da soka, etetzen den unea, lau, 5 segundo ikusten dazten garenen begira, argi orain Ares entzat une kritiko, Bueno, eta beste dato bat, lehen eman dugu K-ligari buruzko datua, gaur estropada Pedreñan eta garaipena Donostiarrak Santurtziren aurretik, Castropolen, Galiziako ligako estropada izan da gaur, eta Samertolamek lortu du garaipena, bigarren Castropol izan da, Erne, horre Asturiarrak, Bai. eta albistea da hor, 3. Mekos eta Puebla gaur egun kaskarra izan duela eta 4 puntu bakarrik bildu dituela. Eta Aporrado Karabinal, orain artean zelkapenean ondo kokatua zegoen, baina hemen ustekabean gauzak asko aldatzen dira. Orain, Samertolameuk 74, Apobrak 74, Mekosek 60, beraz, Mekos, Fran González dute, prestatzaile, bigarren posturako lehian zar daiteke, eta bi etorriko dira gero ona playoffera. Gueu laugarrena da, urruti, 49 punturekin. Begi bat, Galiziari begira, baita hauek ere. Baita hemen lanean ari diren 11 hauek. Zer gertatu zen Aresek. Hemen Astillero ari da, lehenbiziko kale hontatik, Haitian datorrena. Astillerok pausua eman du Galizitik bueltan birkonfirmatzen ari da, baina pausua han eman zuten, Galizian eman zuten. Matei ari zen bila eta zerbait egin, mutilei purrusta derren bat bota ere bai, kaian, zale guztien aurrean eta jende guztiaren aurrean exigentzia hor azpimarratuz. Bai. Eta fruituren bat bada. Guazen Astilleroko eki. Sentencia, 3, 4, solo atrás, 5, 6, Airean datoz. 7, ataque, 8. Begira nola bukatzen duten, Ahí va. Ezkarrarekin lagundu, etzan da besoa egarri. San Pedro eta Cabo hori bai eusten, Ez dago amore emateko hemen jendea. Ares entzat, oso momentu txarra behar. Oso txarra ere. Begira, oraindik ere ozta bada ere, uera pasaz. Astilleroko trenerua. Eta gaur, barruraka lantzagirorik ez dago, Olatu bizi olakorik ez du ikusiko. Eta une honetan, kritikoa den Ziaboga egiteko parealditxoa, Ibon. Eta hori oso ona batipat Astillerorentzat. Ara, nik hitz egin da orain txolatutxoa. Ea ba, garbi aurretik Astiller. Ontzi bateko errenta. Argi Ziaboga Astillerorena, argi. Bueno, salbatu dute. Pare bat segundu galdu dituzte hor. Orain du lehenbiziko kaleak txarra. 10 eta 17 Astiller. 10 eta 20 San Pedrok eta Cabo. Garesek 10 eta 24.
beteran motel. Oso motel ere. Ares. Ezinik. Astileroko aurrekalari eta Bizperez, arrauna batetik bestera pasatuz. Bizi asko egin du, maniobra. Bai, eta Basile Matei konfiantza eman dio, hor aurrekalari postu hortan. Bai, jauna. Beste urte batzutan txandak eta ibilu dute, eta urten veteranoa jarri. Hori da, mutil hori askotan, titular gutxitan ikusi dugu, kamargontza ebilenean, eta orain Astilen ere, Astebukareko estropada bakarra jokatuz, eta urten guztia jokatzen ari da, Astileroko aurrekalaria. Hori Ugaitz Mendizabalda. Astillero Kaboriti, San Pedro Irura, Ares erori da, eta Erne gauzak horrela, 3 puntu errekuperatuko lizkioke txandan bertan, Astillero Aresi. Dani Vázquez, Cabo, arratsaldeon, buenas tardes. Buenas tardes, ¿qué tal? ¿Cómo estás viendo esta regata aquí en Santander? Bueno, estamos ahí, ¿no? Estamos luchando con Astillero y con San Pedro, parece que Ares está quedando un poquito. Hemos hecho una buena Ciaboga, aunque poco justa, pero hemos salido bien de Ciaboga. Y ahora a ver este tercer largo, que es el de Urillo, a ver cómo gestionamos esto de que no se nos vaya Astillero. Una de cal y una de arena el pasado fin de semana, con esa descalificación. Sí, la verdad que fue una pena, aunque fuera un puntito, pero se nos ha ido todo y bueno, menos mal que en Ares lo arreglamos un poco y bueno, estamos ahí en la lucha. Y no hay que perder nada de tiempo en esta liga porque cualquier mínimo error se puede pagar caro. Sí, hay un grupito ahí que se paga de quedarte tercero o cuarto, te vas abajo de todo, o sea que hay que estar atento a todo. Mucha suerte para Cabo, gracias. Venga, gracias a vosotros, hasta luego. Hortxe dira helikopterotik eta katamaranetik hartutako irudiak erreferentziako, hor GPS-aren datuak ere bai, jaun Andreok. Astillero estropada egiten ari da berriz. Nola aldatu diren gauzak Kantabriarrentzat, lehen bi asteburuen ostean orain, bai jauna. Beste datua, kanpora bezala, barruraka, Begira beste, zetasun bat, Astilleroko patroia egurrezko arraunarekin. Gaur egun uste dut bakarra izango dela. Azken urteetan pixkanaka iraultza etorri da, baina astunagoa bada, baina kustoko erremita horixe izango du eta Ares erori eginda. Era bat. Argi gorria piztu da Igo Berrientzat, Galiziarrentzat. Beste Igo Berriak denboraldia handia egiten ari dira hor ondarrutarrak, ikusi non diren zelkapenean, 7. postuan bizkaitarrak Igon. Alde ederreko liga hasiera dute ondarrutarrek. Orain kanporaka bai, baina gaurko giroarekin ondoko itsasoak korronteak ara tira egiten du, askotan alrebeskeria dirudi, baina kanporaka olatu hartzen etortzen. Gaur barruraka dago oso exigente. Ez da lantza bizi hori korrontearen aurka eman beharrekoa. Motorra behar da. Bai, barruraka, Ezien bidez, haizearen eragina adierazten dizuegu, haizea, iragarrita zegoenaren bainara ez da heldu, baina badago, eta Astillerok eutsi egiten dio. Ikusiko dugu bukaeran, Kaboren amaiera indartsu hoiei aurre egiteko moduan diren Kantabriarrak. Jose Manuel Oiarbide, San Pedro Olivia, arratsaldeon. Arratsaldeon. Beno, oraintxe bertan esan diazu, zer gertatzen den laugarren luzean, ez da? Bai, hori pensatzen hon beharko dugu, porque hor, ja bi segundo Kabo dauki gurekin, eta gur lau galtzen, azkeneko luzi lola iten da. Estropada eremu berria eta danak hor zer gertatuko den pentsatuz? Bai, beti eremu berria izan ezkeoz, beti dudan gehitzea, ez da? Gio esango dute aberlola gelditzen, ez du itxura txarra ematen, eta igual jare bastante ona dago, eta aprobetxatu inbiar. Eta bihar ondo ezagutzen duzuen estropada eremuan, ez da, etxian? Bai, bihar etxian, eta ze pasatzean. Zenolako giroa dago iragarrita baldakizu? Pues egualde hona, esanten dute, han gaina esan barrun, ez dago olako difentzilik, kalietan berdintxua daian, pixka bat egon difentzia baina oso gutxi. Ikusiko dugu, sorterik onena, eskerrik asko. Eskerrik asko, agur. Oiarbide jaunaren azalpenak bizkor joango da pantalla zaintzera. Oraindik hor daude, 4 segunduko tartean 3 traineru, eta oso urruti geratu dena. Goikaldetik ikusten duzuen traineru urdina da Ares. Bain San Pedrotarren kezkarik handiena niretzat, bigarren luzean, ez direla etorri, eta horrek askotan hori horre egoten da. Lehen ez gaitzuk etorri, eta oraindik luze osoa falta zaigok. Eta herrioko estropadak dotoreak direla eta gustatzen zaizkigula, baina
Itxasoak badu. Itxasoa. Beste zerbait badu nire ustez behintzat. Bai. Pasa, begira, balantza. Balantza, ziagoa, kaskarra. Begira Astillero ziagoa. 15:26. Ea orain, ematen du igarrengoaren bila doala. Derrigorrez egin beharko dute zerbait, gero etortzeko eta olatu hartu alizateko. Ea ba, 15:26 Astillero, 15:29 Kabok, 15:41 San Pedrok, 15:50 Aresek, 14 segunduko atzerapenarekin. Non geratu diren Areseko urdina. Hori, une kritikoa. Aurrekalariak arrauna sartu, Babo rankekoak, kontrankekoak heldu ez, eta balantza begira libratu ezin egor estriborrak. Hori balantzarik gogortu ez diotelako Baborrek. Gaina aurkariek ez dute aprobetxatu behar bezala Astillerokoen zailtasun hori, izan ere orain 2 segunduko errenta du eta San Pedro postera da. Kabo bigarren, hor dago behar bada arriskua. Kaboren amaiera indartsu hori, kementsu eta patio dun. Bai. Hori beti izan da Boiriokoen ezaugarri bat, eta ea zer erakusten duten. Orain, askoten esaten duguna, 31 eskutik kalea aprobetxatzeko, Astillero dauka. Itxasoak Baborrera eskatzen du, iruditzen zaitenek pixka bat estriborrera jo dutela. Ara, Kabo urbildu da, segundu bakar batera momentu batean. Totorea da, José Manuel Sánchez, Astillero, arratsaldeo, buenas tardes. Buenas tardes. Te veo nervioso mirando la pantalla, ¿eh? Mucho. Es el último largo, se está haciendo una regata muy ajustada y hasta el último momento no hay que despistarse. Y el pasado fin de semana que fue bastante bonito para Astillero, después de esas 4 últimas plazas en las 4 primeras regatas, habéis vuelto con una dosis extra de motivación. Exacto, los 2 primeros fines de semana de la liga fueron un bajón emocional bastante grande para el equipo y la verdad es que el fin de semana pasado ha sido un subidón muy grande. Y hoy venían con muchas ganas a la regata de casa a darlo todo, ganar la tanda y si podemos ganar algunos de las siguientes mejor. ¿Y qué crees que ha cambiado para hacer ese salto? El equipo ha seguido entrenando como siempre, ha dado una vuelta más a la tuerca, han hecho más bola y han seguido adelante, que ha sido lo que ha hecho sacar este equipo adelante. Pues vamos a ver qué es lo que sucede en este último largo, porque está la cosa bastante interesante con Cabo. Sí, Cabo siempre tiene un último largo muy bueno y es un rival muy duro de pelar. Suerte. Muchísimas gracias. Lanak izango ditu Astillero, Gibor. Bai. Lanak izango ditu, Kabo gainean dute. Totorea doa, lehenbiziko txandao, Ederra. Baina begira Kabo... Eta erne, San Pedro ere estutzen ari da, Baina orain, Astillero eta Kaboren artean tarte asko dago. Eta Kaboko patroiak nahi duenean, Estribordera jotzeko aukera izango du. Egingo du, bukaeran egingo du. Nik bai ez alde horretatik iruditzen zait, Astillero oso Baborrera atorri dela, edo Kabokoen maniobra izan dela, zabaltzea gero bukaeran aprobetxatzen. Marco diante. Vamos ahora. Marko bat aurretik dio. Ez da egia, baina horrek adierazi nahi du barruan duten sentsazioa. Orain bai aurretik, GPS-ak segundo bat ematen dio Galiziako ontzi gorriari. Hor dira Boirokoa. Aurretik eta atzetik aurrera. Vamos al show. Eta erne, olatua hartzen hor San Pedro ere 2 segundura dator, San Pedro ziabogan, Astilleroren gandik laura zen, orain buruan da Kabo Astillero batera, San Pedro bira. Kabo kaleari eusten ari zaio, Oso luze ikusgarria. Eta epaileak hor tartean, badespadan. Ematen du orain hasiko dela Kabo. Orain hasiko dela norabide hori aldatzen. Kabo buruan da, Astillerori bat, San Pedrori 3, ea orain. Orain dator Kabo Baborrera. Aprieta meta. Eta argi Astillero eta San Pedroren artean, Bai. Hau, ez da bukatu orain. Sube. 280 metro falta dira. Astillero bera ere, doktorea doa. Panika ere. Olatu aprobetxatu behar da orain. Olatu bat ondo hartzeak, begira orain Galiziarrak. Hor dago, Kabo, Astillero batera, San Pedro 3. Ares oso urruti hogeira. Urrezko puntuak dira hauek. San Pedro geratu da Laura. Kabo eta Astilleroren artean dago. Hala dago garbi.
Kabo, Eta bi olatua segundo. Kabo, orain zuloan. 3, Kabo nentzat, olatu hartu eta hor datoz. 2 segundu eder ditu Kabok, azken txampan denak, Kabo da Cruz. Kabo, hor da Kabo, bai Kabo, Astillero, eta orain San Pedro. Begira, bukaeran, 20 eta 48 Kaborentzat, Astillerok 20 eta 51, San Pedrok 20 eta 53, eta Zaplasteko berri bat hartu eta gero, hemen dator Jaun Andreok, Ares, bai Ares. San Pedro ordezkariak ez daude goz, bat ere pozik, ez da bat ere orantxe epailearen gana joan da. Epailen gana joan da. Esan ez, Kabo, hirugarren kalera sartu dela, gero kalea aprobetxatzeko eta bai, maniobra hori. Nabarmen bere iritziz hirugarren kalera joan omen da. Baina epain maitik esesko keinua, eta ez dut uste inolako gola berarik izango denik, 20 eta 58, bere nolabait egoera hori aprobetxatzeko mugara eraman du dena Kaboko patroiak, eta gaur ondo atera zaio. 20 eta 58, Astilleroko 20 eta 51, San Pedroko 20 eta 53, Areseko 21 eta 14. Beraz, 2 puntu jandizkio bukaerako atzekaldeko leia horri begira, Astillerok Aresi. Hor patroiak, keinua, epailearekin, hor dago datua, zerbait izan da, beraien artean, baina bandera txuria bakarrik zuen eskuan, eta hori abisuak emateko, azalpenak emateko, eta beraien artean... Ez. 20 eta 58. Kabok, Astillerok 3 gehiago, San Pedro 5 eta Ares 20. Jaun Andreok, erreferentzia Kabok markatu du hemen, Santanderren. Bereara, iragarkien ostean, bigarren txandan lehen kaletik Ondarroa, bigarrenetik San Juan, hirugarrenetik Zierbena, laugarrenetik Tiran. Arratsaldeon berriro Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Kantabrian gara, Santanderren hiriburuan, astear da bigarren txanda. CaixaBank bandera jokoan, eta Euskolabel Ligaren 7. jardunaldia dugu. Lehen txandako garailea, Cabo da Cruz izan da, 20-48-06 Galiziaren erreferentzia. Azken luzean jarri dira aurretik eta garaipenan lortu dute. Orain bigarren txanda lehen kaletik Ondarroa, bigarrenetik San Juan, hirugarrenetik Zierbena, laugarrenetik Tiran. Eta Madalena inguru ondan bada, jende multzo ederra, estropada bertatik bertara jarraitzeko, bandera eta guztiz. Erne, bandera txuria gora, epaimaitik. Bandera gorria... San Juan abantean. Bai! Ona, balekoa! Hala, iruditu zaigu guri. Garbia. Neiko lehun itxasoa, aldirik gabeko une hausia da. Bai, une ona, hasierako txampa eder bat egiteko. Segundu bateko tartean dira dana. Ondarroa eta San Juan branka aurretik sartzeko aleginea. Denak pare-parea. Txanda oso erakargarria eta iruditzen zait, lauter minutatik 3 behintzat, Ondarroa Tiran eta Zierbena, Morales da ondo datozenak, ea San Juan irregular honek zer erakusten duen. Bai, San Juan entzat ere, oso momentu garantzitsua da. Hemen Antiguako ama, Iriondo prestatzaile, Larrinaga patroilanetan, eta hauek esan dugu, Euskadiko txapelketa ere bai, aste artean Lekeitioko uretan, eta burua usteak prestatzaileentzat eta rotazioak ere bai. Jon Iriondo lau ostaldaketa egiten ari da, behar bada gaur, arreta piztu duna, Patxi Martin, normaldean 5. tostaz triburrean, joaten da, 3. ekarria, eta, gainerakoan, pestainarekin, palkari gabe, eta hau ere, horreko karelean zera jarrita. Eta Robiko 12. Pentsa. Hor datua. Ondarrutarrak buruan. Hemen Etxaberen taldea. Hor dira San Juan darra.
Gaur Gabi Bedia. Perez patroilanetan eta Gabi Bedia etxean titularra. Baita laugarren toztan, bigarrengoan eta hirugarrenan ikusi izan dugu, azkeneko estropadetan hor arka ezgoni joan da, Meltxor Amunarriz, hirugarren tozta estriborrean, laugarrengoan Gabi Bedia eta gainerakoan, ongi ezagutzeko moduko taldea, eta begira, abek, estriborreko KL-an ere jarri diote babesa. Zer den, Arrobiko 8. 8. Miguel Mikel ez ditugu bi traineru berdin ikusten dira. Ala komeni gainea, Ibo. Ala komeni da. Evoluzioak indarra ardezan eta batak besteari begiratu eta honek zer egin du eta zer gaitik eta ala komeni. Eta pentsatu entrenatzaileek irudi hauek ikutsiko dituzela gaur gauen, Oso kamara ikeragarri alkauetea da, goitik eta ikusteko. Oso gustora ikusteko modukoa dira, Bueno, hemen Zierbena. Festa giroan Zierbenan nola ezpa Arezen garaipen historikoa lortu eta gero Zuntzune giren mutilak. Gaur patroi gazteari atxedena eman eta lanean Borja Gomez kokatu du hor arraun luzearekin Zuntzunegi entrenatzailea. Borja Gomez propioa ez den mutila, horrek Zuntzunegi behartzen du beste Mario Hernando estriborretik baborrera pasatzea eta gaur lehenbiziko aldiz Eladio Sánchez espalda estriborrean ikusten du. 16 urterekin Lazkanok lortu zuen arraunlari eta patroia bera eta patrontzan lortu zuen garaipena lehengo astean. Bueno, ondarrutarrak aurretik dira eusten, hemen tiran eta Mardokon trainerua gaur Zierbenarekin batera hortxe sufritze. Datu hau da, Zierbena 3. kaletik, tiran 4. kaletik, Ibon eta sufritzen. Eta korronte handiko eguna dela, hori oso garrantzitsua, korronte handiko eguna. Guk Urrazala beti berdin ikusten dugu, baina ez dakit, kezkatzen azteko modukoa bai. Tiranen esan, aldaketa zera bakarra, Kasas normalean bigarren tostan joaten da, gaurko elkarrengoan, eta Preixo do kanpokarri duela, mazta tostara estriborrean. Ondarroa eta San Juan txandako nagusiak eta Juan Zunzunegiren hitzak ekarriko ditugu pantailetara. Azken garaipen handia, bere herrialdean Galiziarra da baita. Zunzunegi eta hemen dira Zierbenako arraunlari eta entrenatzailearen hitzak. A ver, la verdad que bien, pues sabíamos cuando hacíamos las cosas bien el bote va rápido, pero no acabamos de rematar y justo después de un sábado complicado, pues la verdad que vino un buen momento la bandera y que valga para darnos ese puntito de confianza y para poder seguir trabajando por más. Han ola 1 metro y algo y viento parecía que iba a estar más tranquilo, pero bueno, habrá que ver cómo está afuera y esté como esté hay que remar, o sea que intentaremos hacerlo bien de cualquier forma. Zaiatzen ari dira, baina momentuz ontzi bat galduta dira bai Zierbena eta baita Tiran ere, eta Ondarroa eta San Juan bai. Hauek aurretik, eta hor dira, Endika Perez patroi lanetan dela, Arrosak. Egun garrantzitsua da hau bigarren txandako ontzi hauentzat ere bai. Izan ere, orain estropa dauetan, gora edo bera, horren eman behar da pausua, hor kokatu behar da trainerua. Ondarroa ikiragarri estu ez datorren, balizaren bila. Ea ba, berala ikusiko du. Horra iba iziztiaga. Balekoa. Baina estu zartu dela erutzen. Irteran Arrosak behar bada. Oso estu niretza zartu da, estu egin. Horrek traineruak eratu egiten dut eta gero atera ezen. Tiran eta Zierbena parean atzean, 5 segundura. Eta San Juanek orain segundutxo bat badu, Ondarrutarren aurretik. Nolabait apurtuta doa laia txanda, ez? Aurretik Ondarroa San Juan Ondarroa, atzetik 3. da 4. kaletik ditugun trainerua. Hemen dira, Zierbenako mutilak. ¡Mueve el bote, Eladio! ¡Atrás! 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 ¡Solo limpio! ¡Atrás! ¡Equipo orden, Tenemos mejor tiempo que la otra tanda. ¡Sigue! ¡Sigue! ¡Orden! ¡Orden! ¡Venga, Eladio! ¡Arriba, Ina! San Juan eta Ondarroa, segundo batean, Tiran 6, Zierbena 8 orain. José Manuel Ortiz, Zierbena, Arratsaldeon, ¿qué tal? Hola, ¿qué? Muy bien, muy bien. Bueno, con respecto al fin de semana anterior, ¿no? Una de cal y otra de arena para vosotros. No, yo creo que fueron 2 de cal. En una
La suerte no nos favoreció a toda la tanda, que fue la primera, y la segunda pues tuvimos mejores, ¿no? Pero yo creo que dentro de lo nuestro, con el incidente además pues de chocar con Cabo, etcétera, pues que no fue malo. En cualquier caso, bandera histórica. ¿A qué sabe esa bandera en el pueblo? A gloria, a gloria. No hay otra forma de definirlo, ¿no? A gloria, eso es. Y la motivación también, aunque de momento se marque el peor tiempo de la tanda, ¿verdad? Sí, bueno, también en la tanda anterior iban las calles 1 y 2 primero que los que iban por fuera, y ahora pues parece que se está dando lo mismo, sí. Esto es. Pues suerte para Ciervena. Si me permites, el otro día debutaba un patrón con 16 años y ayer falleció su abuela. Transmitirle pues más sentido pésame de toda la tripulación y darle un abrazo pues en estos momentos dolorosos. Nos sumamos. Eskerrik asko, sorteo. Gracias. Lazkano patroiaren familiarentzat noski hemendik gure dolumina. Ikusi ditugu xingola beltzakin arraunlariak eta hor da Ortiz jaunak eman diguna azalpen. Pasaden astean ere esan genuen, Zierbena irregular eta errendimendua taldearen asko aldatzen dela Urleunetatik itsasora, eta iruditzen zait gaur ere, 7 minutu txarrian hori ikusten ari garela. Itsasoan gehiago kostatzen zaiola talde honi, nabarmen. Kalearen eragina zen neurritan den erabaki horra hor. Bueno, egia da, laugarren kaletik tiran ere, ez da bilela beste batzutan bezain txuku. Hori ere egia da. Baina, beste datua da, Zierbena 3. kaletik ari dela, eta 2. kaletik San Juan, estropadaren buruan dugula. Jauna. Hor, bueno, jakintza ez idatziak dio, gaur bezala korronte handiko egunetan, barruko kaleak nahiago izaten dira. Kanpo aldetik korronte gehiago izaten delako. Hor, zer dagoen egia esan, lehen esan duguna, Urasala beti berdin ikusten dugu, baina zenbat iratzen duen urak, hori irakurtzen jakitea oso zaila. Orain San Juan dator, oso ondo. San Juan eta Ondarrutarrak ere hortxe dira, 11 bateko diferentzia dago, baina serio lanean. Eta tartea zabaldu dute. Lehen txandan, haizeak, bataz bestekoa 12 kilometrokoa izan du, orain une honetan adibidez, 8, 9, 10 hor dabil. Estriborrei eskatuko diete patroiek, Ondoko itsasoa handi sartzen baita. Ondoko itsasoa ia trabez, ia zeharka sartzen zaio. Eta txanden arteko konparaketan, esan dezagun, Cabo, lehen txandako garailea, San Juan baino 10 segundu motelago. Gero egia da, orain Astillero 7 segundura legoke San Juan atzetik, baina tartea hor da. Eta San Juan entzat momentu oso ona hau, tartea zabaltzen ari dira, Ondarroa sufritzen ari da hori. Nik uste dut Pasai San Juanek behar duela, estropada unti horietakoa, bai. Eta gaur txandan, modu honetan lortuko balu irabaztea, behar du. Denbora hasia irregular izan baitu. Kontuan hartu behar da, lau hauen artean zelkapenean apalena San Juan dela 31 punturekin, Ondarroako 23, Tiraneko 24, Zierbenako 17. Lan erditan, Astillero 10 eta 17koa markatu du, eta gero azkarren izan den Cabok 10 eta 20koa. Segunduari josi, San Juan. Bitrainerurekin. Bitraineru 3 minutuan. Argi da vuelta. Argi olatua. Aixo hobetuko dute. Ondarrutarrak olatua. Ondarrutarrek. San Juan entzat 10-0 zazpi. Argi ondarru. Salbatua da hori. Gotzon arrazatek arra unatera behar izan du. Baina gainera etorriko zaizkio atzekoak, Eta orain aldia, olatu aldia orain, lehenbiziko kalean nabarmen. Arazoak. 7 segundura Ondarrutarrak 10 eta 15, Zierbenak 10 eta 17 Astillero bezala, eta Tirani ere 10 eta 17ko hartu diote. Eta maniobra ostean orain, San Juanek Ondarroari 7, Tiran 11 eta Zierbena 12. Zierbenak Tiranekin du apustu hemen. Txandako 3. toki hori hartzea da, erronka. Oraindik denbora badago, estropada erdia falta da, Ondarroa ez dute hain urruti, badute posibilidadea. Baina ikusi, hor nondik doan bere kaletik, 3. kaletik ikusita San Juan urruti, aurretik. Oso urruti. Eskotan gertatzen da arraunlariak orain. Zierbenako estriborre bezala lepoa giratuta ikusi ezin. Hori nahiko etxigarria izaten da.
maniobran 7 segundu, San Juanek Ondarroari, orain 6. ¿Lo veis? ¿Lo veis? ¡Nos vamos! Posik Arrosak. Hori indikada, indika Pérez. ¡Ay! ¡Palada, palada! ¡Ay! ¡Ahí va Gaby! ¡Palada, palada! ¡Ay! ¡Los pelos de punta, equipo! Nola animatu, eunkitzen ari dela eta orain nekea atortzen zei haue. Trebea da horretan indika Pérez. Patroi fina. Jotan horrez tropalariak. Tope segitzen tira deusteko aria oso mea izaten da eta patroiak hori bilatu behar du, ez zutzi. José Manuel Sotelo, Tirango ordezkaria, hemen nirekin. Arratsaldeon, buenas tardes. Buenas tardes. Bueno, José Manuel, ¿cómo estás viendo a los chicos de Tirán hoy? Bueno, es un campo muy bonito, un campo abierto. Nos gusta el mar donde remamos hoy, un campo mítico. Y bueno, nos hubiera gustado estar un poco más arriba, pero a ver lo que pasa al final. De momento estamos viendo esa pelea entre Tirán y Zierbena, que casualmente en la general también están bastante pegaditos. Sí, estamos cerquita, aunque ellos están unos puntos arriba de nosotros. Pero bueno, nosotros buscamos la regularidad del día de hoy. Y bueno, esperemos que al final podamos remontar algún puesto. Bueno, pues mucha suerte para Tirán. Muchas gracias. Posturen bat irabaztea erronka, 6. da Tirán sailkapenean. Eta kontuan izan da adibidez Donostian. Izan dako gora beraura, Ziabogan balitzarekin trabatuta geratu zirela eta bar, hor daude. Guazen Zierbenako arraulariekin. ¡Vamos, equipo! ¡Sigue! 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 ¡Yo! ¡Postura, campeón! Ikusi Tirán eta pantailaren eskuinaldean goikaldean ikusi San Juan. Zierbena borrokalari, Tirani eutxiz. Hor une batean baziru dien, atzen geratuko zero, baina eutxiz. ¡Vamos, Pep! ¡Ahora, Pep! 7 segundu eder ditu San Juanek eta ondarrutarrak nahiko alanekin, izango ditugu ontzi bat badute Tirán eta Zierbenaren aurretik, baina bigarren postu hori txandan ez dute segurua ibon. Ez da, gutxeagorik ere. Hemen dira Larrinaga eta bere mutilak eta lehorrean presidentearekin Sara Gandara. Gorka Elordi dauka taldamenean bai, arratsaldeon. Arratsaldeon bai. Momentuz Ondarroa bigarren, baina ezin despistatu, txanda honetan. Ez, ja San Juanek aurri harturak, baina beste hirurok hortxe burruka ez gabiz, eta bueno, onarte bigarren goz, da ia lortzen baro gorrantzen segietxe. Galiziako asteburua balekoa izan zen, ez da? Bai, horre nahiko batez be larun baten bastante buraldi txarra eguan, eta lortu genuen bentsate egune ondoa pasati, eta domekan, bueno, uste guztua, jako estropadiaz, ez hainbeste emaitzaz, baina, bueno, holantzen it, ez da, egun batzutan alde eta gaztatuan kontra. Aizu, eta paladas, ailkapen nagusien 7. tokia. Bai, hortxe gaude, erdiko da mantentzen gaz momentuz, da ia lortzen dugu holandik segietxe. Sorterik onena. Eskerrik asko. Ondarrutarrak zerbait errekuperatu dira, eta hemen da San Juandarren erreka. Jota nola jarruten gara, presari gabe, horren buka eta ikarri gara. Egia da, lan erditan, San Juanek bigarren luzearen amaiera oso ona egin du eta 7 segunduko tartea lortu du eta orain ez du lortu luze honetan errenta hori zabaltzen. Lehen etortzerakoan egin dute hor tarte. Ea orain. 15 eta 24 San Juanek lehen astillerok 15 eta 30. Begira zen menditzarrak, periodo handiko olatuak. Tarte handia da. Gero eta handiago. Lokoa, hori da. Gero eta handiago torreko dira. Baina Beruntz. Bai. Ea ba. Bueno, diferentziako, 15 eta 32 Ondarroak, 7 luze. Zierbenak 15 eta 36, Astillerok eta Tiranek bezala, baina gogoratu gero lehen txandan Kabok 3 segundu eder atera dizkiola Astillerori. Ea orain, Zierbena 3. kokatu da Tiranen aurretik. Itxaso zabaleko estropaetan askotan ikusten dugu, kanpora, branka alegia popare baino minutuak gehiago eginez, gaur ez.
gaur 5 minutu joateko eta 5 da 10 etortzeko. Ia abiadura berean. Korrontearen eragina da eta baldintzak ere bat aldatzen dira. Domina. Eso es. 9 segunduko errenta. San Juan nagusi. Vamos Goian. Errematea eman behar diote, azkeneko luzean. Bigarren posturako dago lehian. 3 traineru hor burruka. Lehenengo txandan Ares atzean geratu da. Hemen ez. Hemen hor biziri dira. Bai. Eta, 3 segunduta. 3 traineru. 37 palaterrian, San Juan. 9 segunduko errenta hor da. Zierbena hurbil. Begira referentzia, atzeko 3 ontziak ikusten zuleok eta aurretik 3 traineruko tarte ederrarekin arroxa. Horrein Zierbena, irutzaiek paborrera etorri dela eta ondarroa zertxo baita estriborre. Xavier Arraraz, daukat hemen aldamenean, eta ia esan bizkor egingo dugu elkarrizketa berarekin erreferentziak eman behar dituelako. Arratsaldeon berriz ere, Xavier. Kaixo zara berriro. Ze motibagarria den, ez da? Aurreko asteburuko batez ere igandeko emaitzaren ondoren gaur txandan agintzen egotea. Bai, horrek dauka, ez, estropara mundu honek, ez? Batzutan baldintzak, egoerak, arraunlarien egoerak, eta baldintza asko daudek egiten zaituena batian goian egotea eta bestian berdintasuna handia dago. Baina gaurkoan itxasoan ondo moldatzen gara erakutsi dugu beste behin. Eta pozgarria da, ikustea haen buruan, eta horrek ere bai, nolabait beraiei ere bai, egiten die pixka gehitxo goraka etortzea, ez? Gaur gaina pozgarria, Ibaien urte betetzeak dira, Unai Oliderenak, eta badakizuriak era direlaz, zorionak, gainean neskak zuri oparitu dute gaurko garaipena. Eskerrik asko benetan, eta bihar estropadaremu ezaguna duzuen batean, ez da? Ezaguna, baina batzutan beldurgarria, ez? Ez daki presioa zer dan herrian arrauna egitea, eta batzutan zaizkigu atatzen nahi aina estropara, baina bueno, gaurkoak badakiten morala handia eman digula, eta bai neskak eta bai mutilak nahiko genuke gure zale guzti estropara hon bat ere eskini. Aia horrela den, bihar ikusiko dugu, eskerrik asko eta sorterik honen. Eskerrik asko zuei. Ze luze ederra ari garen ikusten da. San Juanek errenta berriro gora. Joazen arroxekin. Zeinen erraz dakarren trainerua. Begira, zeinen erraz, zia indarrik egin gabe. Hori izaten da seinale hona. Eta Zierbena eta Tiran hortxe. Elkar jaten hor. Ze burruka. Segundu batean 3 traineru atzetu. Hortzak iztutu eta eutxi. Bi epaileak tartean bada ez bada ere. Eta 31 eskutik, ondarruk. Bai. Eso es. Equipo, ataco. Kaboren denboratan Tiran. Kabok irabazidu lehenengo txanda. 20-48. Eta hortxe dira, hor, momentu honetan, 2 segundutan 4 puntu daude. Eta txorakeria. Eta bestea, Mikel, San Juan berriro ere, toparean edo barrura, diferentzia zabaltzen ia biko izan. Un minuto! ¡Aquí, vamos! Zierbena kokatu da bigaren orain. Erne. Atzeko eurek orain esprinak barako. Hor dago dana. Haze erioa hoiena, 19 minutu hor jardun da orain esprinak jo behar gainera. Tiran ere, ondarru azkena da une honetan txandan. Erne Galiziarrekin. Ze burruka Jaun Andreo. Eta begira nolako norabide hartu duen orain. Errenta aprobetxatu San Juanek. San Juanek orain bai. Atzetik Zierbena dator ondo. ¡Hasta atrás! ¡Hasta atrás! ¡Hasta atrás, ahora encima! Orain egiten du, norabide aldaketa orain olakoaren gainean etorriko da. San Juan darren kalea bigarrena da, baina endikak ederki aprobetxatu du egoera. Hemen da San Juan, Kabo baino 12 bizkorrago. Erne, bigarren posturako ikaragarrizko lehia dugu. San Juan, den balitzaren ingurura. San Juan, San Juan, 20 eta 36. Orain arteko onena. Zierbena segundu atera dizkio Kabori. Zierbena, Garbi, Zierbena, Tiran Ondarroa. Zierbena, Tiran Ondarroa. Pena ederra izango dute ba ondarrutarren. Ikusteko ederra, jokatzeko txarra, baina ikusteko zoragarria. Eta Erne sailkapenarekin.
San Juanek 20-26, Kabok, lehen txandako garaileak 20-48-06, Zierbenak 20-48-69, hor, eunenekoak errepasatu beharko dira, baina Kaborentzat, Kabo zelkapeneko 10garrena da, gaurkoa oso egun handia izan daiteke. Hor San Juandarrak, estropada zoragarria egin dute, Erne azkenean gaur beraz momentuz behin-behinekoan Zierbena 3, Tira 4, Ondarroa 5, 6 astillero, gero San Pedro eta Ares. Iragarkia Jaun Andreok eta berehala ohorezko txanda hemen Santanderre. Agur terdi berriro ikusentzule zareten guztioi, Kantabrian gara Santanderren txanden arteko konparaketa izeari dagokionez, 12,3 ipar-mendebaldetik lehenengoan, pixka bat bera, 11 bigarren txandan. Astear da azken txanda horrezko txanda, lehen kaletik Kaiku, bigarrenetik Orillo, hirugarrenetik Hondarribia, laugarrenetik Urdaibai, gogoratu zelkapenean Urdaibai dela lidera 67 puntu, Hondarribiak 4 gutxiago, eta Orio 8 da, urrutiago, ja 21 puntura, Kaiku. Zer den, 6 estropada jokatuta. Eren bat jokatuta. Hemen, Euskolabel Ligaren ikusgarritasuna eta kirol maila ederra. Orentxe bandera. Bandera txuria goian da. Bandera gorria. Bai, badoaz. Garbia. Ea ba. Argi lehen biziko eta bigarren kaletik airean atera dira. Bai, eta parealdia hemen, Hala ematen dira, bai. Bai, laugarren kaletik. Segundutxo bat galduta. Bandera txuria jetxi dute. Txasoko epaileek. Hasta da 20. segundua. Bagoaz Jaun Andreo, dana pare-parea. Ea ba. Lehen kaletik Kaiku. Korta eta Cruzezen kuadrilla. Eta aipa dezagun hemen gaurko honetan Javi Perez kanpoan utzi dutela prestatzaileek. Eta oizko mugimendua hor bada, baina hor da bere bizarrakin barruan. Bai. Azken orduko aldaketaren bat egin dute. Zerrendan etzegoen, baina bere oizko tokian. Bai. Bizar beltzarekin hor duzuek Kantabrian. Zun beltz ikusten dugu espaldan, Angel Mari usten dut, bere oiko tostan ez dago, Sergio Enrique Rodríguez. Azkenek orduan aldatuko zuen, kortak. Sasoaren egore ikusita edo. Ikusita eta mutila hau bertakoa izan da, Kantabriarra ondo ezagutzen du ere eta hor aldaketa. Bueno, eta hemen Orillo. Eta hori dagokionez aipagarria gaur. Estriborren hankeko lanak hartuta. Garmendia dugula. Hori da, Imanol Garmendia. Hori Estriborranketik, 5. tostan Estriborrean Unai Lizarralde. Eta gero, Baborrean, Pol Galdiz irutik, Lizarran lautik, Oierra Izpura bostetik. Alegia, Baborrik astunenak, indartsunak ez dakigu. Hor txalkarren ondoa. Aurrea Garbi eta pestainatxoarekin bakarrik. Hondarribia estropadaren buruan. Hor duzu, segundutxo bat, Urdaibai eta Kaikuri, bi Orillo. Irtera ona Hondarribiak, Hondarribia, Urbañanoz eta Amunarriz. Patroi eta prestatzaile eta Urbañanozek gaur, beste mugimenturen bat. Abagorren, behar bada dirazgarria Urkoren tokia, ez da? Badirudi horre, Baborrean zerbait bilatzen ari dela. Urko ikusi genuen aurrekalari, 5. tostan, 4. gaur 3. Alexander Rudabe, 5. eta Kalde responda espaldan. Eta bestetik, lehenbiziko aldiz aurtengo ligan, Inigo Bertiz, maztatozta Estriborrean. Kapitaina bere betiko tostan, izango genuke. Hori, azkenek urtetan horrek ikusi dugu, azkenek urtetan, ia bere ibilbide osoan, 5. tostan probatu du, eta berriro gaur bintzat 2. tostan. Bueno, kapitaina izango dugu, ofizialki horrela dagoelako, Txalo Karrionen baimenarekin besteak beste, ezta? Baina, holaxe ditugu. Eta Erne Hondarribia segundu baten errentaren jabea da. Orain Orio batera, Urdaibai ere bai eta Kaiku 3. Bueno, azter dezagun. Bermeotarren kuadrilla eta hor aipagarria Azkarate gaur
Joan zen urtean gogoan dut, ligako azken estropadan El Corte Inglés banderan, Salsamendik hor kokatu zuen agurraren egunean, eta begira gaur non jarri duen Joseba Fernandezek. Hanketik, eta horixe daba mutila hanketik hasi eta gainerako seitostak pasatzeko modukoa. Hori hanketik, eta bestetik aipagarria, azkeneko liga osoan maztatozan dabiltzan David Iglesias eta eneko Banoren beke kontrankekoak, gaur Lehorrean eta Peñate Izagirre, komodina, nola baita izateko, bigarren tosta baborrean, Alfaia bigarrengoan ere. Txilea bestetik, Lehorrean Txilea ere. Gizon garrantzitsuak, astea oso hori da, mamitsua eta Urdaibaik aldaketak ditu eta kuadrilla zabalak, Bueno, Mikel Orbañano zenitzak, jaun Andre, estropada atarian grabatutako elkarrizketatxo. Bai, estropa eremu berria eta beti, errespetua sortzeuna, ez? Gaina, Mariakin iruditzait korriente pixkat izango ala, jo asmatu inberrez. Nora ereiteun, baina, dana ondo jutean eta igualtasuna nagusi, berdintasuna. Bai, berdintasuna dekaula, ez? Hor aurren gauden traineruk eta garrantzitzu izango ala, erregularrak izatia eta udara guztin bizik egotia, ez? Eta garaipenak etortzen aldun naia, primeran, baina ez da ere izango gune ditun garaipen guztik irabazte. Ea hortxe dira, Urdaibai eta Hondarribia aurretik, Orio. Segundu batera ikusi Irubraika, Kaiku Laura, Zuleika Pres, San Juanek lau eta 54 markatu du. Lau 5 segundu, Urdaibai pasa eginda, Urdaibai nabarmen. Hondarribiak lau eta 50. Hondarribia ateratzen. Bermeotarren patroia gaur Karpintero da, ez dakigu zer gertatu den. Eta lehen kaletik Kaiku, Garbi, ontzi bat eta gehiago ere galduta jadanik. Maniobra ostean, Hondarribi Orio Urdaibai segundo batean eta Kaiku 3. Orain, egoera honi aurre egin behar di Urdaibai. Aurrea zikina barruraka. Hemen, Bermeotarren maniobra. Gurutzatu gabe, Zulaika. jarden bezala gurutzatu gabe sartu, pasa egin dela besterik gabe. Bai. Begira, garbi ikusten. Beste biak berriz, begira, balizaren gain gainean. Orio eta Hondarribia buruan. Ea orain ba. Kaiku 3 segundoko atzerapenarekin da. Baina hala ere, Kaiku San Juan baino 3 segundu bizkorrago 5 minutuko lanean. Kaiku atzerago ere ibili da, orain barrurak anola moldatzen da. Errekuperatzen ari da, eta hemen Pedro Maria Bando daukat arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Esaten ari ginen, errekuperatzen ari dala ematen duela Kaiku, ez da? Bueno, badirudi hemen gure buru hain izango litzake beste txandaki konparatu, laugarren postu gintzinez ez galtzea, ez da? Poparian montatzen gara, nasi geran tiaboa monta osten, arenan segundo pare rekuperatu dugu, eta hor ikusiko du egiten duguna bigarren luzea, aputxu izango da marka laugarren luzea bere ian nola montatzen garen Poparian. Laugarren postu hori bermatzea, laugarren zaudete sailkapen nagusian, naiz eta Galizian horrezko txandako posturik lortu etzen duten, ez? 6. okerrez banago eta... Bai, egi da, badakigu nola ze aldaketa egon zan batez ere aizea lehenengo txandatik 3. Baina, hori da estropada guztietan berti gertatzen da hola batez ere goizan egiten den estropadak, ez da? Eta, hori onartu inberdala. Eta edo nolare meritu handiko datua dela, jakin da plantilla gutxiko kluba zaretela. Bai, plantilla gutxiko eta, esate baterako Galitzien 3 muti sartu genuen lehenengo estropada eta bat, pasan urtetik jubili izan dakoa eta orduan posi, horrobiko jentia nola hortien borrokatzen postua ikusirik. Sorterik onena Kaikurentzat, eskerrik asko? Bale, zui. Abando, esperientzia handiko gizona arraunlari handi izan dakoa eta helburua San Juanen aurretik bukatzea eta bihar pasaian horrezko txandan izatea. Ez dute hori nahi noski San Juan darrek bihar etxean horrezko txandan izatea da. Gaurko estropada ederraren ostean baientzat sari ederra. Eta San Juanek eta Kaikuk hor dute burruka bat, baina 3 segundu bizkorrago momentuz zestaokoak. Orio buruan hemen horrezko txandan. Urdaibai ematen du Ziaboga osteko momentu bat pasatu orain segundu batera dela eta Hondarribi ere hor da, Eta epailearen tartean, Garbi-garbia bikaina izango da, lehia. Hor bakarren bat ez du bere kaletik. Hemendik ezin dugu jakin, epailea tarten sartu da.
Oriok abantaila hartu du, Ziabogatik atera eta segituan. Une oso nahi izan du. Kaiku nondi datorren ikusi Kaiku eta Orioren artean dagoen tartea. Hor, Orio Hondarribi paretsu daude, hor Bermeo alderantziz ikusten da Urdaibai, urrutiago laugarren kale horretatik, ezta? Eta badaezpadan horregaitik epailea, tarte ederra dago, baina badaezpadan. Bermeo errekuperatzen ari da. Bai. Horrein indarra behar da, Itsasoni aurre egiteko. Berriro esango du, gaur ez dago lantza girori. Korrontaren aurka, iziaren aurka, olatuen alde. Bazen hori jotarrekin. Minuto horitza! Eta bi, zei errone, no se! Buen, ba! Kaimien menor! Bere finezi guztia. Hor, Aranberri patroiak erakutsi nahi du eta Urdaibai eta hori aurretik Hondarribia Laura orain, hau tarterik aipagarriena. Kaiku 12 eta San Juan eta Kaiku denbora berean izango genituzke, une batez behintzat hori izan dira. Hor da, Carpintero bere mutilekin. Rampaldora igota. Hondarribiaren zat, kritikoa edo. Berniru bat galduta. Ea maniobra, lan erditan San Juanek 10-0 Orio eta Urdaibai baino 11-12 motelago. Hain zuzen Kaikuren denboratan. Orio kolatu hartu du, Orio kolatu hartu du, orain. Aurretik Garbi. Orio kolatu hartu du. Orio. Hanka dio. Pare bat segundu. Izan daitezke orain maniobra irteera. Oriok 9-45. 9-46 Urdaibai, Hondarribiak 11-0-0 eta Kaikuk 10-0-8 San Juanek baino bat gehiago. Maniobra ostean, Oriok traineru bat. Hendik Alberdi, aurrekalariak orain txarra aldatu. Baborreti doa. Ea orain luze honetan. Oriok ontzi bat Urdaibai. Bigarren luzearen azken unean sartu dio, pare bat segundu sartu dio. Etorri! Oide! ¡Bote adelante! Hondarribi 6 da. ¡Bote adelante! ¡Atrás! Kaiku berriz San Juan baino bi bizkorra. Alex, más atrás! San Juan argi dago, badabilela etortzerakoan, hor olatuak aprobetxatuz eta oparian, ibili dala. Brankaz ematen du, lehen luzean ere gertatu da konparaketan Kaiku bizkorrago. Bizkorrago jandela. Txanda ezberdinean aritu direla kontuan hartu. Hemen bi berdeak, Hondarribik eta Kaiku. Oriok Urdaibairi 3, Hondarribi 6, Kaiku 13. Koldo Diaz, arratsaldeon Hondarribia. Arratsaldeon. Bueno, pixka bat galduta, ez da, gaur, 6 segundura. Bai, bigarren luzian hor galdu indigu, lehenengo Ziabogatan nahiko parekatu da sartu gara, eta bigarren luzia denbora galdu digu, eta berila posibiligu rekuperatu. Mikel Orbañanosek estropada aurretik esan digu, zaila izango dela, nahi duten tokietan puntuak eskuratzea. Hau izan daiteke toki horietako bat? Bai, noski ez. Hori nahi digu ez, bino nahiko hiru traineru tartean nahiko parekatuta gaude, estropada honetan ez hasieratikan. Ja posibiligu rekuperatu 5 segundo horiek eta zer moduz bukatzen digun. Berdintasuna ere aipatu du Orbañanosek eta berdintasuna erabatekoa da hor, saltza ederra daukagu, Bai, noski, hori da ez hasieratikan. Urdaibai bi bandera, hori jo beste bi gu bat, hor gaude saltzan. Sorterik onena. Eskerrik asko. MMA diferentziak, Orio, Urdaibai, Hondarribia. Orio horrela irten da, lan erditan bigarren Ziaboga egin eta gero, 3 segunduko errentarekin, eta hortxe jarraitzen dute. Orain bitaldeek, buruko honetan burua hot behar dute. Entrenatzaileak gaien zodiak eta nor. Bertatik bertara jarraitzen ikusten ditu 5. kaletik. Kaiku urrutitxo, txanda honetan, 16 da. Hori ere ari gara ikusten. Bigarren Ziabogatik aurrera, bigarren estropa erdian asko galtzen duela, edo gehiago galtzen duela Kaiku. Zailkapen aberak adirazten du hau. Horezko txandakoa da, bai, laugarrena da zailkapen nagusia, baina 46 ditu. Oriok 49, Hondarribik 73, liderrak, Urdaibaik 67.
Segi Arraunen! Luze! Aran berri da. Gaur, kanporaka, ondoko itxasonekin olatuak lagundu egiten du, Lau Bermeoi! Ai! Ai! Bueno, egilea esan, Orillo gorrela bukatuko balu, pizgarri ederra, ligarentzat, zailkapenari begira ere bai, eta garaipenei begira ere bai, bandera kopuruari begira, gaurkoa ligan 3. Litzateke Orillotarrentzat. Baina asko falta da orain. Aukar pentero da. Gaur, urak ez dakit, baina arroago izatea duen, urgaina, beltzagoa. Luze! Mukillar! Esto a la vuelta me vale, Sigue largo! Ara. Sigue largo! Ai! Ai! Gaur kanporokara. Garbi, posizioak hor finkatu direla. Balizak hor dituzte. 200 metro pasatxo. Minutu bat esan du Aranberri patroia. Ikuspegi honetan nola ikusten den, patroien bidea, zer bide egin, hor segundo bat, 2 segundo galtzeko, ez da ezertxo ere behar. Gaiko atzan geratu da, 18 segundora. Hala ere, Brancas orain lana bukatu aurretik, San Juan baino 3 bizkorra. Urdaibaik segundo bat errekuperatu dune. Hendik Alberdi, aurrekalaria, arraun aldatuz. Gero ez galtzeko, alegia, maniobra orain egin, trenerua abiaduran doanean, bestela gero, ziabogan geldik baldin badago, gehiago kostatzen da arrankatzen. Segundu batera hurbildu dira Bermeotar. Ziaboga gakoa izango da, Lehen Orillo, Urdaibai baino hobeto ibili da, maniobra horretan. Ea orain. 15 Oriok, orain ere Urdaibai. Eta Bermeo. Dira. Ondarribia 6. 15 Oriok. Urdaibaik 15-6. Ondarribiak 15 eta 10. Orain ematen du estriborrega, jo dutela. Orain Kaikuk 18 segunduko atzerapenarekin. Maniobra egin eta 15 eta 21. San Juan baino 3 azkarrago azken ziabogan. Oriok maniobra ostean, 2 Urdaibairi, 6 Ondarribiri. Hor bien bitartean, errepikatuta, maniobra atariko prestaketa ziaboga aurretik. Ea orain. Zergatik egin du hori, trenerua abiaduran doa eta abiaduran doa aldatzeko. Ez ziaboga ondaren, trenerua geldi dagoena. Eta orain, Orio eta Urdaibairen aukerak aztertzerakoan, Orioren alde esango nuke poparean ikeragarri dabilela, eta Urdaibairen alde gaurko baldintzetan indarra behar dela itxasoaren alde etortzeko, eta badirudi, Urdaibaik joarria indartsuagoa duela. Segundu batera hurbildu dira, Ondarribia 7-8, Erne Ondarribiak horbeste segunduren bat galduko balu, Bermeok askatasuna izango luke hor mugitzeko, olatuak hobeto aprobetxatzeko. Antxo Nuriarte, Urdaibai, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, pantaiari begirik kendu ezinik, Ez que ungari 6 segundora, bide oin batera gauz, de momento konsolazio dago, Ondarribia dago atxetek, da ya, por ejemplo, Ondarribia puntatzen dago txaguizau, ze ya hor zango dit bost, eta zazpi hori zoaz. Bai, ondino ustakaba, segundo baten gauz da hori, sozintxe baduk izegue. Ze alako horren galitzazte, ez dazte gustatzen zande askorek, ze besti pesta bine denpor honik ez dugu zilautean, bapesa gauzon txekia ba. Zuerta burtxuen bako. Ikusiko dugu bukaeran zer gertatuko da, baina zuk aipatu dozu, ez da, sailkapen nagusiari begira, aurkaria Ondarribia da. Nik usteron da Ondarribize. Hori zo, ibazten mauzku mogotxa zorizonak hori zori, gaur, hau txomentu lehen gauz, abuendotan magor. Segi, estropadaren bukaera zoragarri hau ikusteran, jo? Bai, zola noberte solidarko madalena, bermiokoek, ibaztu madu. Eskerrik asko. Hor dira, azken txampan segertatzen. 7 metro eder oraindik, Urdaibai eta Orio parean, Ondarribia 8. Tengo el último cartucho, Alex! Dotorea, bandera lortzeaz aparte, Bermeotarrek gainditzen badute Orio, 2 puntu Ondarribia. Baina, Orio hor sartzen bada, bandera Oriotarrentzat eta bandera kopulurik handienarekin geratuko dira, 3 garaipenekin. Erne ba, Jaun Andreo. Urdaibai aurretik ibili da. ¡Pasen! ¡Ay, Orio!
Listo, olatu egin, Manol, tuya. Hor da Aranberri. Hankeko hori eskatu, listo olatu eginez. Parean datoz. Nola bukatu gote da. Prepara, Alex. Ahora, va. Alexi ari zaio, eskatu eta eskatu, Esteban. Atzea. Juan Urdaibai aurretik. Branka aurretik. Olatua aprobetxatu dute, begira ba. Orain hori jo, parean datoz. Ondarribi pederatzira. Zorabide aldaketa egiteko aukera hori badu, eta Urdaibaik ere bai. Eta Kaiku atzetik bai, baina San Juan baino bost bizkorrago. Orain txagindu du, Urdaibaik. Nivel! Branka hor, dantzan dabi. Eta hurrengoan bestea. Urdaibaik segundu bat orain hori. Ondarribi 10era. Modan hori opalar diren bat bizitxeago ematen du datorrela. Izugarria, jaun Andreo. Itxaso zabalean, olimpiarerako norgeiagoka lehia baliz dezala. Urdaibai eta Orio eta Urdaibai. Bermeotarren branka aurretik, GPS-ak segundu bat markatzen du urdinen alde. Ea orain bukaera. Orio golaturen bat hartu izango du, Ea orain olatuak norka aprobetxatzen dituen. Izugarrizkoa izango da bukaera. Bideo finisha berriro. Bai, preparatu dezatela. Orio olatuan iruditzen zait orain, Hor dator. Segundu bat Orioren alde. Orio olatuan iruditzen zait datorrela. Garbi ikusten dugu. Zuloan orain. Hortxe du aukera Bermeo. Bai, baina Orio golatu bat hartu. Hori aurretik da Garbi. Olatu hartu du. Aurretik da Garbi Orio. Orio. Bai, olatu hartu du. Orio. Orain Bermeoren erasoa. Orio. Bandera horia da. Orio nagusi. Bigarren Urdaibai. Hirugarren garaipena Oriotarrentza. Bigarren Bermeo. Hemen da Hondarribia. Bai Hondarribia. 20-0 Oriorentzat. 20-0 Bermeotarrentzat. Hondarribiak 20-14. Hemen dator Kaiku. San Juanek 20 eta 26 eta hori hobetu du Kaiku, laugarren bihar orezko txandan izango da. 20 eta 30 Kaiku, gero San Juan eta aizea begira 10,7 gutxi, baina mugitu den hori bera. Azkeneko 40 segundoan, Urdaibai aurretik zetorren, iruditzen zait, paborrera jo eta ikusi eginda nola. Olatua jarri duen brankaz bera. Hori jotarrak. Hor patroia Aranberri bere mutilak zoriontzen, aurrera Arostegi jaunarekin zara. Bihotzekoak emateko moduko bukaera, zoriona. Eskerrik asko. Ze garrantzitsua den azken paradetan, olatuak hartzea, ez da? Bai, azken egotan eta aurren egotan, ez? Izugarrizko estropa egin deu, ni uste bai kapoaka eta bai barrua oso ondo. Urdaibaik bai, kriston estropa izan da, egia zan bukera arte ezgenekin orkiratzeko zuen, eta egia zan azkeneko txampa izugarri egin deula, eta horre bandera irabaztea ekarri digu, ez? Bukara zirraragarria ikusi dugu, eta sailkapen nagusiari begira ere, bandera gehien duen elkartea zarete. Bai, hori da, ez? Ligan 3. bandera, Gipuzkoako txapelketara irabazi genuen, usten dut, hasiera obio zintzula izan, ez? Lehenko azten esate genuen Galiziti bueltan, esate, 7 estropetatik 3 irabazitugu, esate genuen, gaur 8 lau, ez? Eta guretzako, hasiera uste ezin hobia, bikain, uste Jon Saltzamen egiten nahi dan lana, ez tegin nola eskertuko joan, baina oso gustua. Imaginatzen dut ere, esate baterako, Aranberrirentzat, hor, Bermeo aldamenean ikustea, Urdaibai aldamenean ikustea, baina bere traineroarekin garaipena lortu nahi izan horrek, zirraragarri izango dela berantzat. Bai, seguru, ez, Aranberrirentzat eta arraunen dikoazten guztientzat, ez, ikusita lehen urten nola atzengatze ginen, jarraitu ezin ikan, eta hoen ikustea paren zaudela horrek beste indar bat emate izu, eta bitu, azkenen indar horrek, nik uste eta azkeneko txampa hortan irabaztea eraman digula. Orio nahi duen tokian dago aurten? Bai, noski bai, ez, guk hor nahi dugu ibili, gure helburu hasiera baten zen horrezko txandan sartu eta hortikan, burruka, aurkari burruka erakusteko gai garela erakustea, eta, hasieratik erakutsi dugu, egia esan dezutena, hasiera bikaina izaten nahi da, eta, horrei utzi behar digu. Eta puntuak janaz, sailkapen nagusian Hondarribiari.
Bai, gaur 2 puntutxo, momentu honetan ez dakit nola gatzen da sailkapen orokorra, baina, guk hori baino sailkapen orokorrari begiratzen dio batez ere hori, orezko txandan egon nahi deu, Ollarra hauei burruka erakusteko, burruka emateko. Zorionak, gozatu, eta bihar beste bat pasaian. Bai, eskerrik asko, eta, bihar ikusiko beha. Eta hemen sailkapen nagusia aipatu du Arostegi jaunak, Urdaibaik 78, 2 garaipen, Hondarribiak 73 garaipen bat, 3. Orio, eta Orio 3 garaipenekin. Bueno, hau da gaurko datua, lehenengoz gaurkoa, ja bideo finisha pasata gero, 20-0 Oriok, Urdaibaik, 20-4, segundu bat eta 84 eunen hor bukaeran, azken 100 metrotan, 200 metrotan. 40 segundo faltan, 40 segundo faltan, olaturen batekin aberi egin. Hondarribia 11 segundora gaur, 20-14, gero Kaikuko 20-30, hauek bihar ohorezko txandan pasaia. 5. San Juan, 6. Kabo, 7. Zierbena, 8. Tiran, eta gero azken lautokitan, Ondarroa alde batetik, bestetik Astillero, San Pedro eta Ares, hemen berriro ikusita, bukaera, esan dugu prestatu bideo finisa, baina garbia izan. Gaurkoa garbi ikusi dugu, lehenguan tarte txikiagoarekin ere, nahiko garbi ikusi genuen. Azkeneko unean, azkeneko unean, Urdaibai segundu bat aurretik ere ibili da, minutu terdi faltan, aguanta. Luzez orain datoak, lehen luzean azkarrena Hondarribia, 2. Orio, 3. Orio, 4. Urdaibai. Hala ere bandera Oriorentzat. Sailkapen nagusian Bermeotarren egoera ona da 78 puntu, Hondarribiak 5 gutxiago eta Orio 7 puntura da sailkapenean. Antzon Uriarte, arratsaldeon berriz ere. Arratsaldeon bai. Bueno, zuk esan didazu, ez da, azkeneko olatu horiek. Bai, perizan da, txagizotan araguerren kaletik ez dut atrapako, eurek atrapatu bie, 1 metro faltala, 1 metro falta atrapo eskolatu bat, da beraz sartu diz barro hartien. Alan dabe, sailkapen nagusiari begira, gauzak ondo doaz, Bai, gu poixo, esazen furin, zumbidu, tranqui, suave, bai, pospuntotxu. Da bizti zazpi. Hoi da guk ikusi biduna. Ze gaur, bai, eurek egazte daue, gaur pamizien izan dibaztie. Ze un metro baltala, segundo torre horretik. Da eurek atrapaduzkoa, kaboko momentu atrapaduzko latotxue, eta beraz hartuzko barrure. Claro, ez da bardin 2. kaletik, jutie da 4. kaletik jutie. Horretazko bentak apurtxuet. Bai, ezkeik egako, ez konforme egiten du nagaz. De momento horten, edortu du ez. Lehenago ikusi dugu, ez da bideo finisaren irudia, baina azkenean ez dugu bideo finisik erabili behar izan. Ondo jaztea, ez dago, horizonak horizoritz, ez da lakorik. Da Mercedes, Bermeoko Rezeri, zelebrateko Madalena gaur ondo, bai Mercedes, ikurrinik eskaitzeko balkoitan. Ikurrin gitxik uzotz Bermeon balkoitan eskaitze. Horin baino gizo behar du. Mutik gitzo esborzo itxik, ez da berriz izkatu itxat, balkoitan memitzeko ikurrintzuek. Hortxe, Antxonen mesua, gozatu, bihar arte eta eskerrik asko. Eskerrik asko zeuri, bizart. Uriarte jaunaren mezu zehatza, laguntza eskatu du, festak ospatzeko, baina mutinek bultzada behar dutela, hor da mezu garbia, eta estropada ederrak ikusten ari gara ibon, itxasoko estropada haundiak, eta oraindikan Uztailean gaude. Bihar Portu Barruko estropada berezia, 6 luze, 5 diaboga, aste artean Euskadiko txapelketa eguerdian 12an, Lekeition, estropada eremu ederra, eta oraindikan Uztailean gaude ibon. Getxo, Zierbena, dagoeneko itxaso zabalean asko izango dira. Gaur, Eusko Tren Ligan, San Juan de Rek lasai, lasai izan nuke Ondroso, ondo irabazi dute, baina gizonezkoen 3 txandak ikeragarriak izan dira, eta horrezkoa zer esanik ez. Uriarte jaunak esan duenarekin bat nator, kaleak aukeratzen hasita, eta ikusi dugunarengatik nik nahiago nabarmen. Gaur barrukoak, 4. Baino, gainari dutzen zait gero pixka bat garbitu ere egin dela, lehenbiziko kale hau, eta esan, azkeneko unean erabaki duela Oriok bandera, 40 segundo, minutu gutxo falta zela, olatu bat, zer izaten den, olatu bati, ondo jo, eta aresekin eraman. Estropadako irudirik aipagarrienak hementxe dituzue berriro.
Arostegi jaunak azpimarratu du, Salzamendiri eskerrak eman ere bai, eta nolako piztualdia bizi duen Orioko herriak, eta hori itxu batek ere azpimarratuko luke. Hor sartu dira leian. Gogoan dute, 5. gara, buruzari nahiz oraiz uste zantzuela estadistika, 23 segundu atera dizkigute bataz beste demoraldian, Salzamendiren hitzak. Orain, hortxe daude. Sailkapena begiratzen badugu, egia da, Urdaibai liderra da, sendoa, 5 puntu eder ditu, Hondarribiren aurretik, eta Orio 7 dago, baina leian sartu dira, lehiakor dira. Kaiko ere ohorezko txandan da, baina zerbait falta du. Forari begira nabarmen 3 treniru ikusten dira. Garbi da. Etako aukerekin. Gero, Zierbena 5. garaipen bat, Galizian Aresen 43, Tiraneko 29, San Juaneko 29, postu bat jandia Ondarroen. Ondarroa 8. 37ekin, Kaboko 34, San Pedroko 33, hor koska dago, koska haundia, San Pedroko 33, Areseko 25, 8 puntu eta gero 7 puntuko tartea baita ere, Aresen alde, baina Erne Astillerorekin. Gaurko Astillero ere lehiakorra izan du. Ez da ondoratuta dagoen azkena. Ez da gutxiagorik ere. Duela bi aste. Kantabriarren alde aitortu behar. Azkeneko 3 estropadetan, Aresen aurretik bukatu. Bueno, jaun Andreok, estropada handiak ikusi ditugu hemen, Santanderren, Jimen hori eman dizkiote gaur, CaixaBank elastikoaren bila, patroi honenaren sarian, Jimen hori 3 puntu Amunarri zibi, eta Daniel Gartziari 1. Eta zailkapen nagusian Amunarri Hondarribiarrak 10 ditu, Jimeno, Kantabriarra, baina Kaikuko patroia 7rekin, eta gero Ermodugu 6rekin. Karpinterok 5 ditu eta Gomezek 5. Eta elastikoen banaketa hori. Lehenik eta behingoz, patroien zailkapenean. Hondarribia du hor Amunarriz kokatuta goian. Eta zailkapen nagusiari begira, Urdaibai berehala hurbilduko dira bermeotarrak. Eta Karpintero jantziko du liderraren elastikoa. Ibon, tartetxoa badago. Tartetxoa badu Urdaibai. 5 puntu, baina mundu bat falta zaigure. Keragarri falta da, itsasoko estropada asko falta dira, argi eta garbi. 3 treniruak ikusten dira, hautagai. Lehen ikusi dugu Hondarribiaren inguruan aipatuko nuke, aurtengo uztaila ez dela, iazko uztaila bezin dizdiratsua, ez da gutxiagorik ere, baina hortxe dago. Egunik txarrena duenean, 3. postutik ezakisten Hondarribia, eta gara nun dagoen. Hemen datoz Oriotarra. Salzamendik prestatutako gizona. Aranberri patroia. Zia urbildu, eta orain patroia gora doa. Unai Lizarralde gaztea, aurten lemazein gabeko laukoan, txapelketa irabazi zuen laukotik, 2 motil. Unai Lizarralde eta Imanol Garmendia. Hau, gaur estilo ranketik ibiliden motila, 23 urte zazpiko kategorian munduko txapeldun izan dakoa. Maila handiko arraunlaria, dudarik gaur. CaixaBank bandera, 5. bandera, gogoratu Oriotarrentzat, CaixaBank bandera, estreinekoa izango dela, letrina ederra dituzte, era guztitako banderekin, baina 2013an Kaikuk irabazi zuen bandera hau, 14, 15 eta 16an Hondarribia. 17an Orio. Eta gorka Aranberri. Aranberrirentzat ere haze aroa, Urdaiban lortu zuen guztiaren ondoren orain Oriora etorri eta ez dut uste inork zalantzarik izango zuenik patroiaren mailari buruz Orion, baina zuenak ere, honezkero usatu ditu zalantzak, ez? Hor da bandera astintzen, hor da Oriotarren posa, hemen dela Orio, eta ikusi zaleak kirolegez hori txalotzen. Euri ere bai, ez da? Euria, bai. Gure tresnak eta ondo babestuak ditugu, baina guztitzeko aina bai. Bueno, jaun Andreok, estropada zoragarria ikusi dugu. Bai emakumeen mailan, hor San Juanek eman du erakustaldia, eta baita gizonezkoen mailan ere. Orain arrauna gora, altxatzera doaz, garaileak Oriotarrak,
Haze poza, haze herriparrak, Zorionak hori jo. CaixaBank bandera irabazi dute gaur hemen. Kantabriako hiriburuan Santanderren. Eta bihar hitzordu berri bat, arrantzale guztien gose hori azetzeko moduan izango gara uste dute denboraldi honetan. Izugarria doa denboraldia, eta itsasoko estropadak benetan gustagarria gertatzen ari dira denboraldi honetan, eta disfrutatzen ari gara egon. Bai, eta aurten pasaden urtean gogoratzen ez, palka eskeetan nola jardun ginen ia abuztura arte, eta gehiegi ez genituen izan, txukatzeko bombak eta jartzeko modukoak, eta aurten dagoeneko Santiago egunerako zainazioak iritsi ez, eta iruditzen zait arrantzale bezala ia tasa bete dugula. Eta horreko dira, askotan urtean nola azten den, horrelaxe denboraldi osoa horrexe markatzen du eta. Alaxe da, zoragarria gaur hemen Santanderren ikusi duguna, CaixaBank bandera emakumentzat eta gizonezkoentzat, ea Sara Gandarak zer dioen, opari ederra egin diote gaur, arraunlariek eta patroiek gure lankideari. Aurrera, Sara! Bueno, ordezkarien armaia honetan dagoeneko ez dago inor, denak joan dira, eta berezeki pozik ikusi ditugu Orioko ordezkariak jakina, 3. bandera dute, eta azken metroetan, azken paladetan, batzuk ere ikusi ditugu atzazalak jaten, donola ere, zoriondu behar ditugu bai Orio, bai San Juan nesketan garaiperengatik, eta bihar, zeuek esan duzuen bezala, beste hitzordu badugu Pasaian, gonbita geure ikusentzulek ere bat egin dezaten gurekin, eta besterik gabe, euriarekin edo Euskal Herriko zirimiriarekin Santanderretik egindako dana bukatu dugula, esan behar dugu. Ederki bazara, Ibon, bihar gehiago, guztiz ezberdina den estropada eremu batean, baina badu bere xarma. Izango du. Badu bere xarma Pasaiako estropada eremuak hor barruan. Ziaboga festa ikeragarria xarma bai, eta bestetik, Mikel, aurreratzea aldera. Estropada ikeragarri gogorra. Ur bizitan gaude, Pasaiko zuloan, ura mugitzezten lekuan, gaurko palizarekin, eman beharrekoa biharkoan. Eta aste artean Euskadiko txapelketa lekeition. Jaun Andreok, gozatzeko gaude hemen denboraldi honetan. Eta udaberri giroko surf lehia ere bai, ekarriko dizuegu orain reportajea gaur egun albistegiren aurretik. Zarautzen izandako Zarautze Pro lehiaketaren laburpena ere izango duzue. Ikusgarria eta gubagoaz eskerrik asko gurekin izan zaretelako, eta beti bezala gora trainero estropada. Kargatzeaino, Ai! Hortxe, tira arriba. Tira arriba.